Beti egon gara hemen. Alterofilia gure herriaren zati da, gure nortasuna da. Belaunaldien historia. Joko gisa hasi zen, ilusio handiz askoz gehiago bihurtu zen. 60ko hamarkadan lehenak izan ginen. Pasio eta indarrak eskuz esku pasa ditugu. Lasalde ikastetxean hasi ginen, Emilio Lazabalen bultzadaz. Jose Maria Llagarremendirekin Zarautz Kirol elkartean jaio zen sekzioa. Baliabide gutxi, gogo handia. Barra improvisatua, burdinezko bizkak, eta forma hartzen hasi zen amets bat. 60ko hamarkadan herrian zehar ibili ginen. Garma, Hotel Duke, Antoniano eta ikastolan. Baina gazteek eutzi egin zioten. Eta azkenean, 80etan, gure lekua, gure etxea, arkitu genuen. Kiroldegia. Bullaz, gogoz, energiaz beteta. Herriaren arima ginen. Baina 80ekoek dena aldatu zuten. Lehen aldiz, neskak ere gurekin batera igo ziren tarimara. Pisuak altzatu zituzten. Eta aldi berean hesiak apurtu zituzten. Aurpegi berriak, indar handiagoa, anbizio gehiago. Pasio berbera partekatzen zuten denek. Bi milatik aurrera teknika arte bihurtu zen. Disiplina eta harrotasuna. Belaunaldi berri bat, gaztea, energia, talentuz eta ilusioz betea. Gaur, beraiek hartzen dute lekukoa. Kirol honen etorkizuna beraien esku dago. Zarautz Kirol elkartea, alterofilia. Zarautz altxatzen.